Bueno, basandote moduen gaur eguenan, geure leirek ematen dozkun pildorak, nutrizinue eta enbat arlo ezberdinetan osasuneri buruz. Inju ogize, kolesterola, ohitura osasuntxue, kasaningokue. Hasi izan esaten, ondo zateko lehenengo gauzie jakitsi dela ez jan edo baraugaldiari buruz. Daia segaz datorskun gaur. Esaten moduen, hemen daku estabe geugaz gaur, eguenatan, Leire, Pikero, idoate, zelan zauz, Leire? Kaixo guitzi, oso ondo, amentxe. Dale que te pego, ez da? Bai, dale que te pego, bai. Vale, pasan eaztien jakintzu oitxura onak hartuteko edo pauta horrek okin zandun, aste honetan, segaz gatoz? Aste honetan animalien elikadura, berezik txakurren elikadurari buruz hitz egingo dugu. Bitu ze ondo? Bai. Dana ez da geure elikaduriek, geugaz bizi dizen maskota edo izakizekaz bebai garrantzitsu eda ez da? Bai. Bitu, aurri txistazu apurtxu bete nokieta, ez? Ez pentsa hortik urtengo zantzule gaur. Bai. Ia, bota, ze albiste edo, ze notizi edo, ze konozimiento dako zu horreri buruz. Bale, txakurren elikadurari buruz importantea irutzen zaititz egitea, ziren azken batean normalean elikatzen ditugun moduan, ez, supermerkatuan erosten ditugun pentsuak eta horrela, gehien bat zerealez osatuta daude, edo behintzat ingrediente principala zereala izaten da, ez? Orduan, karo, guk pentsatu behar dugu txakurra, txakurren arbaso zuzena 8a dela, ez? Eta, katuen kasuan ere bai, tigrea izango litzateke. Karo, animali hauek haragi jaleak dira. Orduan, zereala ez dago beren dietan, ez? Haragi jale sutsuak gainera, 8ak adibidez. Eta horregatik, pentsua aukeratzeko orduan, normalan ez ditugu gauzak ongi egiten, ez? Zerealez gainezka dauden pentsuak hautatzen ditugu supermerkatuan, eta importantea iruditzen zait jakitea zen izango litzateken kasu honetan elikadura hoberena gure animalientzat. Txakurrek esan zu, katuek bai sartuko esan duzen barruen edo ez? Bai, noski, zeren azken batean katuaren arbaso zuzena tigrea da, eta 8a bezala haragi jalea da. Orduan, katua ere bai, txakurra bezala, jalea izango litzateke. Nik dinoz guk katuek dakuzelez, barru etxik. Bai, badaki. Balizo badauen, horre katu eta txakurre. Ganera bakizu, umiek eta katuen edo txakurren arteko ezberdintasun hori handize da. Antza denez orain maskotak asko gizau dauz, semiek edo alabak baino. Bai, ala da. Bale, bota ia, zin da gure familizentzako elikadurariko biena. Bale, igual nik esango nizuke, esango nioke jendeari, animaliak dituen jendeari, ongi dagoela txakur zeinkatuei haragi naturala ematea, kalitatezkoa, gordinik inkluso jan dezakete, prest dago beraien sistema digestiboa, prest dago digeritzeko edo liseritzeko haragi gordina, bai. Eta orduan haragi naturala izango litzateke proposamen hoberena, ez? Arrautzak ere har ditzakete. Eta, dena den gordinik eman nahi ez dionari, hori sukaldatuta ere bai har dezakete noski.
Eta hori alde batetik ez, eta gero beste alde batetik dira kalitatezko pentsuak ere bai, eta horia fijatu beharko gara zerealik ez duten pentsu batean, ez? Fijatu behar gara osagaietan. Beti etiketan eta hori, no? Hori da, artoa, garia eta irinak ez dituzten pentsuetan, ez? Adibidez, supermerkatuan bastante zaila da zerealik gabeko pentsu bat aurkitzea, baina hemen adibidez Bermeon, ez? Hankatxon, badira zerealik gabeko kalitatezko pentsuak. Katuentzat, zein txakurrentzat ere bai. Non esan zu parkatu? Hankatxo. Hankatxon? Hankatxo hilepaindegian, bai. Hankatxo hilepaindegiaren publizitatea, leire, ekero idaten partez. Vale, zuk ze txakurreri aurre hankatxone arduten zazu, no? Bai. Vale, guk askotan nora hartzen dugu eta baita ematen diogu, kombinatzen dugu, ez? Batzutan ez daukazu denborarik txakurrari janaria prestatzeko eta ongi dago izatea beti ere kalitatezko pentsu bat gure animaliak zaintzeko. Bitu, leirek botatxuien moduen, hor dako zian katxoan, janari hona zeuen animali zintzako. Vale. Eta gero, ere bai esan nahi nuke hori zerealak dituzten pentsuak ematen dion jendeari, ze askotan ezakigu, ez? Baina animali hauek aragijaleak direnez, zerealak jatea ez dago ongi, bere sistema digestiboak ez ditu zerealak ondo liseritzen, ez? Orduan, nabaritzen da asko energia murrizten da, txakur asko lodi daude. Eta hori ere bai izaten da, agian ez dituztelako zerealak ondo liseritzen, orduan nik proposatuko nioke animalia dituen jendeari, onke zea froga egitea, zen nabaritzen da asko energian, baita ere animalien jarreran, lodi daudenak argaldu egiten dira, elikadura honekin, eta asko nabaritzen da ere bai hilean. Hilea distiratxu eta... Suabe. Bai. Oso ondo, super interesgarri. Galderan txanda da edo honi oso zergizadako zuhortik? Galdetu nahi bauzu. Bai, nik esango zanaten, adibidez, guk, katueri, aukeratu zan dugun ez emotie pentsue, emoten txagu, haulan, animalizekaz iniko, hautxe da deshidratata dau, hautxe modure etorten da, eta ur desente gazitzen da horre papilla batelez, eta beste jateko batzuk bebai emoten txagu, sardinek edo alako hausek, janari deshidratatua edo hori buruz bako zu informazioarik, zelan? Ez, arrabatu nazu, zen ez daukat informazioarik. Ez dokure markarik bota metik, da, adibidez dako makaiue, edo bakalau, oiue eta beste animali batxukaz, karotxu haue da, aldo esan, karotxu haue da pentsu eta hori baino. Bai itzen dana da, zekanea katuek estabileze urrasko eraten, sokada bategaz itzen da egunero, eta dauz, ez dauz lodi, suabe, ulibe bai, eta orain arte ez dizkeja. Oso ondo ez, azkenean osagaiak kalitatezkoak dira eta animaliz osatuta badago oso ondo. Ez baduka zerealik eta bar. Igual elzua aztertu horrengorako. Bai. Esango didazu. Bai, botako txute horre. Janarizek dako usin bet, eta da holan oso radiaktibuen igarten da usin fuerti, ez dakizu. Papille etzen zunien, ja itzen da gogortu. Eta gero, moten txagu sardinek eta lako hauzik. Oso ondo, bai. Bale, da orduen, esango zanaten zelan igarten du... Ze horrek, zer ikusi dako adibidez txakur baten retención de líquidos eta horre gauzek lodioti eta hori? Bai, karo, izan dezake. Noski, azkenean pertsonekin getatzen den bezala ez, aragi jalea gara eta karbohidratoak, gure kasuan arditzakegu kopuru txiki batean ez, baina retención de líquidos eta dena, ziren beraien hori, liseriketa aparatua ez dago prest zerealak
lizeritzeko, orduan Puztu itzen dira, zer. puztu egiten dira, bai. Gero ere bai gertatzen dena pentsuarekin, jendeak, ezakit, 2 edo 3 aldiz ematen dio jaten txakurrari, pentsua ematen badiogu, behin ematearekin aski izango litzateke, zeren pentsuaren kasuan 12 orduz dago animaliaren gorputzean, asko kostatzen zaie lizeritzea. Eta baita ere gomendagarria da pentsua ematekotan ura botatzea pentsuari. Ze normalean oso seikoak dira, gero ere bai nabaritzen da, txakurrak normalean nik behintzat nire kasuan nabaritu izan dut egarri asko izaten duela, pentsua ematen diogunean. Eta gero lehen aipatu dudan elikadura eman da, haragi naturala eman da, eman aldiogu 2 aldiz, zeren hori bai 4-5 orduz egoten da beraien gorputzean. Bale, leire, eta orduen, da hori haragize edo horrek txakurrentzako preparaten zuen okela hori hartuteko, zelan edo nondik algara zuen? Haragitegi batera, edo zelan, ze truko dauz? Bai. Da ze haragi mota edo zein eskatuten zu? Bale, igual, normalean garesti izatea da gure kezka ez, igual gastatzea diru gehiegi honetan. Solomillo bat, ez txakurreri. Zuleton. Igual beran zorizonatan, igual bai. Bai, hori bai. Geu pestu zaten, holakorik, ja. Ze okela klase eskatu bitxagu haragitegi guri. Bai, adibidez, karkasak, oilazkoaren karkasak, ezakite euskeraz nolazten den. Bai, eskeletoak. Bai, hori bebai asko zikatuten dago, ez da? Apurtxu bete, edo zer. Eskeletoak egosten ditugunean, hortik haragi mordoa ateratzen da, Da segaz arrozagaz edo lan, ez arroz barik, no? Ez, arroz barik. Haragia, normalean hori, haragia. Ere bai, txerriaren atal batzuk ere ez dira izaten oso garestiak. Arrautzak ere bai ematen dizkiogu. Eta hori gehien bat. Vale. Gero hori, aipatu dugun pentsuarekin ere bai. Karkasak. Bai, karkasak. Karkasak engainatzen dute, haragi asko ateratzen da karkasetatik. Bada ere jendea ematen diona haragi pikada, berrindua. Bai, haragi karne pikada. Karne pikada, bai. Karne pikada igual... Haragi berrindua. Haragi berrindua. Igual ez txalarena, igual txerriarena. Eta bada jendea gordinik, lehen esan dudan bezala, gordinik ematen diona, edo bestela sukaldatuta. Hamburguesa bat txakurrentzako, no? Bai, baina, ez da behar hamburguesa egitea, azkenean hor bai, sartenati pasa edo lan. Bai, hori da. Da gana gozo eurentzako, no? Flipinga hori horregaz. Bai, karo. Bale, bitu. Ez da zokurriten beste oseo zer. Etorzara gaur aputxuetik txistazu haulan txakurren nutrizinugaz. Bai, zentxun osu dako, zeganera pilo bat pertsonak daku hauri, katue edo txakurre eta tal. Da, ondo dauz dakitxi be bai, geure osasunerako eta euren antzako familiko parte dieseta. Bai. Komentaztazu, joko txikitzu edo bai proposaten zule, ez da? Bai, hori da. Eta ganera, sari modure, okingo zuie, bitu, leire, pikero, idoaten, lehenengoko kontsulta bat, beragaz, ez da makala, ekarri dagoen premizue. Jokue da, botaten zu alternatiba batzu, eta diez A edo B, no? Bai. Da zein gu, jentaskoki azirtaten badauen, sorteo bat inbiko da, no? Euren hartin edo lako zeu zer. Nire ideia zen A edo B eta zergaitia. Da zergaitia. Eta badau zen 7 pertsona, edo 4, edo 6, edo 10, botaten dozkuiena erantzune, euren hartien zozketa ba. Bai, hori da. Vale. Venga, amenduez, leire, pikero, idoatek, ekarri dozkun jokue. Are you ready? Bota bizuie, WhatsAppera. Gure WhatsAppera, 944 aspire erantzune. Venga, bota leire. Bale, galdera izango litzateke, zein bi aukera hauetatik zein da
zuentzat komenigarriena. Osasuntsuena. Bai, osasuntsuena. Vale. A. Azukrea edo B. Sakarina. A ala B. Azukrea, B sakarina, zein da osasuntsuena? Eta zergatia. Eta zergatia. Hemen ez da balizoa zertati asmatuti haulan erantzune jakimarik. Eta ez du balio Google-i galdetze. Ez da balizo Google-i galdetxa eta ChatGPT hori bez. Zema galdera diez? Leire, zema galdera? Edo hori da bakarra? Hori bakarra. Hori bakarra. Bai, astero galdera bat egin nahi dut. Galdera bat, oso ondo. Bueno, hemen okintzu, Leire, bakizuie, bota zuen erantzune bederatzi lau, iru bederatzi bi, bo 6 azpire, zein da osasuntxu haue, azukrie edo sakarina, eta zeitzik. Irabazliek, dako Leiregaz, lehenengoko kontsulta bat, altxoekin lehenengoko kontsulta bat berakitzen dauena beran osasun zentruen edo nolako edan, eta zeueri, eta bako zuie horrezkure, www.nutrilei.com, da bera webgunie, barri zein jauganera, aguakatez beteta. Eta beran korreo elektronikue da nutrileidietista, dana junto, @gmail.com. Hor dako zuie erronka, edo desafiue, edo zelan ditzuten txo... Honek, idurrek, hor daue, ditxuten txo. Bueno, zeue hor daue botazu, akorda, zein da osasuntxo haue, azukrie edo sakarina. Bale, Leire, eskerrik asko, azte honeokin, eta ia datorren eguenan nonorke azirta badauen eta zeitzik. Joko politxe, eskerrik asko. Zuei. Hala, ondo segi. Berdin, gero arte. Camarero, señor, camarero, señor, ¿qué hay para hoy? Señor, un buen menú. Solomillo asado, patatas fritas, sesos huecos, hígados, liebres, chateaubriand. Solomillo asado con patatas fritas, sesos huecos, hígado, liebre, chateaubriand. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratin. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratén. Tenemos pollo asau, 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 con ensalada, buen menú, señor. Tenemos pollo asau, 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 con ensalada, buen menú, señor. Frescos calamares, rollo, pescadillas, fritas, Salmonetes, barbos, bacalao a la vizcaína, besugo, almejas, truchas, sábalo, langosta, a la americana. Y faisán relleno, pavo asau, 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 con ensalada, buen menú, señor. Tenemos pavo asau, asau, con ensalada, buen menú, señor. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Crema, tocino de cielo, Mazapán, natilla, hojaldre, francispan, flan de avellanas frutas, queso, roquefort. y también gruyère. Y después, buen helado, y café, buen provecho, le haga usted.